Baina, bueno, pertsonen desagertzea da gai zentraleko bat, bere aita. Eta aurkitzea. Otopatu bilatzea. Gero horren agirat, hainbat desagertu ekartzen ditut nik ona. Pertsonajeak literaturan, zinean tema rekurrentea izan da hori, hor daude hemen gure literaturan herrilekoa bera desagertu egin zen, Hector Marco, Laustegena eta beste hainbat desagertu egin dira, eta novela honetan, konkretuki, aipatzen dira niretzat literaturako desagerpen edar batzuk edo eredu bat da Guakefiel, Daniel Hafnor egiton da euskatzen izena, euskaratuta dago hori klasikoetan. Beste bat Pirandelloren Matias Pascal desagertzen da.